Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, 2025ko ohiko deialdiaren azterketa, derrigorrezko ariketa egingo dugu. Enuntxatua, gurutxetan jaioberriri buruz da. 2024an, 9.400 eta 376 jaioberri egon ziren, eta banaketa normala jarraitzen dio. 3.300 eta 332 gramu, kontuz gramukin, eta desbideratze tipiko 405. Hau bataz bestekoa da. Eta galderak dira, 3 kilogramotik gora, probabilitatea, zenbat jaioberri tarte batean, eta gero, orain denboraldi honetan, arrazoinamendua egiteko. Bai? Hasiko gara orduan. Kontuz hemen, 3 kilogramotik pasatu behar dugu gramora, bai? Orduan, handiago gora, bai? 3.000, ez jarri, 3. Bai? Orain, tipifikatzen dugu, tipifikatzeko gogoratu 3.000 ken bataz bestekoa zati desbideratze tipikoa, hau ematen da negatibo, logikaki bat txikiago, bataz besteko txikiagoa esan da, bai? Eta ematen da Z handiago minus 0,92. Bai, orain ja tipifikatuta daukagu, egin behar duguna da taulan begiratzea. Hemen dago negatiboz minus 0,92 eta eskatzen dena da hau. Bai? Hori nola egiten da? Ba, positibora pasatu eta txikiago do berdin 0,92. Bere simetrikoa hartu, positibo, eta hau izango da. Ez da izango batken hori izango da zatitxo hori. Bai? Eta automatikoki taulan begiratu aldugu, eta ematen da 0,92. Bai? Eta probabilitatea eskatzen da. Hau da probabilitatea. Bai? Hemen tarte bat egin behar dugu. 3.000 kontuz, bai, berriro, gramu, bai, gramura pasatu behar dugu, edo dena kilogramora. Eta hemen 3,5. Gogoratu, artean, bai, ez badago jarri barne muturrak, ez dira jartzen berdin ikurra. Hemen 3,5 ez duzu jarri behar, eta 3.500 jarri behar dugu, gramotara. Tipifikatzen badugu, hau eginda dauzkagu, bai, apartatuan, minus 0,92, txikiago Z, txikiago, eta bestea ematen da 0,92. Gogoratu, tipifikatzeko, hau egin behar duguna. Ken bataz bestekoa eta zati desbideratze tipikoa. Bale. Orain, hau egiten duguna, egiten ari garena, da tarte bat. Minus 0,92tik 0,92ra. Hau, da eskatzen dena. Horretarako egiten da. Zatitxo hau da. Z txikiago do berdin 0,92, minus Z txikiago do berdin minus 0,92. Bai? Hau, zuzenean begiratzen da taulan, eta ematen da 0,62 35, eta hemen buelta eman behar dugu. Orain bai, txikiago izango da zatitxo hau, eta orduan jarri behar dugu hemen batken 0,92. Eta hori ematen da 0, lau, 6, zazpi. Baina kontuz, ez da eskatzen probabilitatea. B apartatuan eskatzen da zenbat jaio berri. Horretarako eman digute datu hau. Orduan, hemen amaitzeko egin behar duguna da biderkatzea. Zenbat jaio berri guztira daude, bider gure probabilitatea
Eta erantzuna ez da izango probabilitatea, baizik eta zenbakia, zenbat jaio berri. Amaitzeko, bai, borobildu behar dugu. Bai, 0,82 jaio berri ez da ezer. Orduan, kokatzen da borobilduta 33 jaio berri. Hori da beren erantzuna. Eta orain, kalkulu egin barik eskatzen da abea posiblea den kopuru hori egotea 4.500 eta 4.700 artean. Bai? Probabilitate tarte hau 3,1 batetik 3,3 kilogramotara, bai? Tarte hau txikiagoa da hau baino. Eta jaio berri kopurua hemen tarte handian 4.200 eta 33 bada, nola da posible tarte txikian handiago izatea? Hori ez da posible. Orduan jarri behar dugu ez dela posible, eta hor idatzi behar duzue, bai, arrazonamendua. B apartatuan kalkulatu duguna txikiagoa dena, eta hau are txikiagoa izan behar dela. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta Gogorrean jarraitu jakindun.